Iñigo Urkulluk esan eta egin. Lortu dau, berak esandakoa bete egin dau. Eta gaur egun, Euskadi Europako herrialdean pare daukagu. Europarantz begira daukagu gure herria. Bera izan da, bere etorkizunean sinesten daben herri honetako buru, kapitaina. Gure ametzen jagole zintzoa. Eskerrik asko, lehendakari. Eskerrik asko onaino ekartea gaitik. Oinarrizko zerbitzu publikoak horren ondo babestea gaitik. Gure hezkuntza, gure merkatua eta gure ekonomia mehatzaten zituen birzentralizazioari hain ondo aurre egitea gaitik. Eskerrik asko bihotzez emandako hitza betetzea gaitik. Eusko Alderdi Jeltzaleak emone banitza zuk bete egin dozulako. Pertsonak eta orain Euskal Herritargoa botoa emautara deituta dago barriro, gagoz guztiok barriro. Bere konfiantza emotera deituak. Konfiantza urrengo 4 urteotarako be Eusko Jaurlaritza osotu daiten.